Gaur, itsasoa albiste dugun honetan, itsasoko produktu askorekin, baita beste produktu batzuekin ere, sekulako gauza goxoak prestatzen dituen Bizkaiko enpresa baten berri eman badizugu. Usoa Arbelaitz, Keia du izena enpresa honek, ez? Keia enpresa bai, arratsaldeon guztioi zuri ere bai, Kepa Freire. Eskerrik asko. Ongi etorri, Ezakitan maitik sumatuko duten guk hemen daukagun usain hau, bikaina delako kalitateko produktuak Keia enpresan egiten dituztenak. Usainak erakarrita etorri zara, Ja, izugarria, Keia enpresan modu oso berezian lantzen dituztelako produktu hau guztiak, Kepa, konta iguzu. Bueno, Keian lehenengo premisa izaten da kalitateko produktuak. Ez bakarrik arraina, ez bere segaz keatuten den arraina. Hori da. Oso importantia da gatza, hamene karrotau gatza tibet. Bai. Honek ez teko tratamenturik. Hori gaitipa gatza paten da ingo gor. Bai, Bai, supermerkatuten saltzen den gatza deko antiapelmazantes. Ja, nongo gatza dau? Barruko ze xauenekoa. Bai, xaueneko... Bai, priatelasekoa. Gatza. Gatze... Berezik, txura dauka. Bai, berezia oso. Ba. Azukra ere bai, ketzekoa. Azukra ere bai, azuk espeziala da. Azukra ikuskutuzun modun. Da, hone peresteko apelmazanterik. Ja. Ordu naturala. Da, purue. Ja. Osa, kainan refinetu barik. Da, oso berezia da gero, zerrina. Zerrautza? Zerrautza. Dauze arraiotora gero biltzen duzu, Keatuteko. Keatuteko, baina zu egin barik. Sua egin gabe... Keatu itxen du. Ketzen duzue, izokia adibidez, edo hau zer da? Hau da, galuzia. Ze kolore dauka. Eta nola da prozesu hori, konta iguzu? Oso fazile da. Lehenengo itxen du, arraina garbitu. Gero bota, gatza. Gero bota, azukeria. 12 orduki hotzean, eta hotzean eukitxe gero, urrengo gunean, garbitzu. Keatu, makina espezial bateku, neumatikoa, da nitzen da, hori prozesu guzti berak egin dugu automatikamente ezetariko produktori parek. Ja. Ziketu eta merkature. Ja, baina ketu zerrautz honekin? Horrez, beti. Horreteko aretsa, pagoa, askotan zagarra, naranjea, segun uzein emongo zuk produktuari. Bai, beraz ez da edozein zerrautz. Ez. Ondo pentsauta daukazue, ze osagai dituen zerrautz horrek. Askotan jentea pentsatzen dugu, honek agazarrak ez, horrek ez dugu balio, ze tratamentuetek ez. Ja, eta zuri gabeko ketzea da? Exactamente. Zuak orte zera eskolatan lehen egoten ziren estufe batzuk, da sartzen tako bat, zerrein egazi bini, prentzeu, zu emon darekin zuen apurka, eta arekin zuen ke zuri bat. Da hori keia, gero, depositzen da zekeiak egin dugu gorantza, eta gero berantza. Eta non ikasi zen nuen zuk hau? Ba, japonesa moduen, makinia, Finlandia, Unión Sovietika, hortik ikusi, Europa iparraldetik ekarri duzu. Ja, makina ekarri duzu, ez? Bai, ekarri du makina, bai. Gutxi favorez, bai. Hau makina da, Ja. artesanala da, Ja. Hori Danimarkatik ekarri duzu. Danimarkatik ekarri dugu. Honek jende, normalmente Danimarkan da hortik eta baike Noruegan da Suezian joaten dire, alanko makinetxe bategaz, arrainek, amarrainek eta atrapetan, da momentuen atrapa gero garbitzu eta keatu itxen dire, gatzamon da. Ordundeko honek prozeso bat, horrega zerrinegaz, hau zerrin imintzen daben azpien, Zerrautza ipini hor, zerrautza ipini hemen, emoten dako zue, amarraina imintzen damen, sartzen da hor eskei, hau, sartu hemen azpien, eta hori erre itzen da. Ja, Da orduan keiak egiten dugu gorantza, berantza. Hori prozesua egiten dugu 3 ordu terdi. Horretako dekon mutilbetan gala, berezizia, gorbe birren da bilandik. Betxu, haitxu, nokaz daben handa ugazen, salmo jabaten. Eta zuek keian, zuen enpresan alako antzeko bat daukazue, eta lantzen dituzue produktu guztiak. Normalmente gero eslofuten barruen sartute gauz, dauk egiten du beti arrain freskoa. Sardina, berdela, gero egiten du berbai, patuan gibelak. Gut daru frantziko produktori txikerran politika. Bai. Baina honek, egalduze honek, seguro itxura dauka. Probaizu ja, zelan dauen. Ja, ez da. Eta honek, olio honek, hau da, etzeko gure... Olio ketua, gure erregina dau. Produktu izarra duzu. Bai, momentu honetan produktu izarra da. Guk egin gendun kontratu bat enpresa bategaz, Toledokoa. Honek hori honetak ez, balderrema direz, da, eta zantzuzkoen ia egingo eginke horioak ketu. Olioak ketu? Eta ze misterio du, zergatik da olio barkatu, Eskain gozo da, oso ona da. Gozua. Bai.
Bueno, hori okeatu ateko mitxino bat, zuk ikimo duzu etzeko plantxan edo laban, ez teko guzturik ezerbeta, hori errefrito txuik imozuak hauen, bebre. Segulako zera, ez? Pun, aumentitzen dut, emotitzu hori aroma espeziala. Etxe zurina iritsi omen da olioa. Eta Emiratos Arabesen bere, bai. Bai. Barack Obamak olio hau... Bai, ze honek saltzen zio hori bat, eta Europa guztien oso... Bueno, ondo hartu dira hori bat. Eta nola iritsi zineten zuek Barack Obamaren edo Michelle Obamaren etxera? Balderrama bitartez. Ja. Zonek Ameriketan saltzen dira hori bat. Ja. Eta orduan horren bitartez txutxutxuk. Etxe zurira. Etxe zurira. Eta Katarren bere Emiratatan, gente importantiak hau hori... Bai, mirrak eta... Bai. Gustoko dute? Horre, dana guztetek. Eta gara takaru hau, gehiago. Bai. Beraz, garesti saltzen duzu hau, Oso garrantzitsua da, bai. Jau botila ibilko da igual 7 eurotik edo... 7 euro badio du? Botilako eskor horrek. Baina usen berezia. Eta bestelakoak, izokina eta ere zuen produktu izarrak? Bueno, por ejemplo, honek dentatan, beste presio baina hor da bitez 45, 46, hor. Baina txu, osea, hau da Solomoa espeziala, eta. Esteko azurrik, hone berez, dau garbi, jateko moduen. Probak egiten omen dituzu zuek keian. Probak eta probak, baina ez olioa egitera... Exactamente, euke beti jenduz probak, ze euke berduzu batzetik beti souzer, ze enpresia ostantzian ezin du joan aurrerantza. Eta orduan, I+D buruen euki berda. Buruek I+D eukiteko manejan eta legon berdu egun guztien. Nik hau produzio guztiz zelan eitzen dan daia horra bi enpresei pasetzen. Enpresei baino gehiago horretzean dagoen mutilleri gazen. Mutil gazte bata, eta berak ja, badoa ja, bueno, berak itzen dugu egina. Arraine bai, baina berezia da, guzti miratzuan. Olioa ketu, orain okerrazpanago irinarekin ere saiakera bat egiten ari zarete. Pipertxori zeibukaz. Bai, tira. Eta hau nola saltzen duzuek, dendan erosliteke hau edo sarean edo nola? Bueno, normalmente dendatan. Donostin dendata saltzen dena, Bilbon bere bai, Madridin bere bai. Da normalmente ordeku gero gente berezi saltzen zu bere bai. Bai, ikusten dugu etxe zuira, Michelle Obama, Barack Obama eta... Bilboko alkateari bere bai. Bilboko alkateari ere bai, errege etxera ere bai, seguro. Bueno, fiesta nazionalen bere porbaten dire. Bai, oso ondo ba. Amantzia Ortegari bai. Hori zarako nagusia da, ez? Bai, bueno, ez lo futen barruentek uzpuru. Bueno, baina guk ordaintzen badugu guri ere bai, ez? Ez dago Barack Obama izan beharrik, ez? Keia da zuen etxea, zuen izena, enpresa txiki bat, Lemoan hasi zineten, baina berritzen segitzen duzu eta oso produktu goxoak ere bai. Olio ketua, Obamak hainbeste maite duena, eta gero, niri hainbeste gustatu zaidan, egaluze zela hori, eta osoa orain zu probatu lasai, nik probatuko ditu hain denak. Urrengoan, berdelak eta sardinek arruteko. Eskerrik asko. Zeueri. Ondo segi, zorionak.